Oporrak Bakean programa 10 eta 12 urte bitarteko haur sahararrak uda pasatzera gure eskualdera etortzea ahalbideratzen du, ez? Kontua da, adin hortan dauden haurrak udan bere basamortutik ateratzeko aukera izatea, eta ateratze horrekin, garai hortan mediku errebizioak pasa, elikagaia pixka bat aldatu, eta udako basamortuan egoten den udako temperatura aldaketa handi horiei muzin egiten diela. Gainera, eta hori aipatu da aurretikan egin dugun bilera horretan, programa honen helbururik nagusiena aurroien bitartez, aurroiek han basamortuan duten egoera politikoa eta soziala ikusarazten dutela gurean, ez? Beraz, badu garrantzi bikoitza horrek. Oporrak Bakean programa 2000 urtetik ona egiten ari da eskualde honetan, 16 urtea hauetan 100 haur izan dira Tolosaldean, eta jarraituko nahiko genduke behintzat, egoera aldatzen ez den bitartean, jarraitzea 100 eta 100 haur gurean jasotzen, ez? Ez zaigu oso importantea dela, datozen haurrak, gurean jasotzen ditugun haurrak, harreman zuzena izatea eskualdeko familiekin, ez? Harreman hori hain zuzena izateko, harrerako familiak oso beharrezkoak dira. Batetik, orain arte izandako famili harrera egin duten familiei eskerrak luzatu nahi dizkiegu, eta animatu nahi ditugu berriz ere famili gehiago programa honetan apuntatu eta esperientzia hau pasatzera benetan merezi duelako, ez? Tolosaldean denetara 15 bat harrera familik parte hartuko dute, dagoeneko badaude ja 4 programa honetan apuntatuta, nahiko genduke 15era iritsi bitartean ere apuntatzea familiak. Programa honetan parte hartzeko ez da inolako bildurrik izan behar, aurrak etortzen direan, aurrak harrera egiteko Oporrak Bakean programatikan laguntza izaten delako, inolako zalantzak baldin badira, aurrarekiko, baita ere programak naiz eta 2 hilabete irauten duen persona batek bakarrik hilabete jaso badezake aurra, edo asteburuetan bakarrik, edo astegunetan, edo ordu jakin batzuetan, programa oso zabala eta irikia da, eta denetarako aukera ematen du. Beraz, nik animatu nahiko nieke famili guztiei apuntatu daitezela, eta behin apuntatuta gero Oporrak Bakean eta Tolosaldea Sahararekin elkarteko kideekin moldatuko luketela nola izango litzatekeen harrera hori.